Martxoak 12, larunbata. Gaurkoa pixkat liosoa, Gaurko egunez, 1986ko martxoaren 12an, NATO-ri ezezko borobila Hego Euskal Herrian. Ezezkoa bozkatu zuen 40,9%, baiezkoa 121,5%, eta 134,9%ko abstentzioa izan zen. Emaitza bototan. Ez, 828.721, bai, 454.553, abstentzioa 706.311, zuriak 43.950, nuloak 12.382. Ezezkoak irabazi zuen Katalunian eta Kanariar uharteetan ere. Kanpaina izugarri baten une gorena izan zen erreferenduma irabaztea.